gaurkoa konkretuki tailer bada. Eta erabat debalde, azken finean egiten duguna da, saiatzen geha gaur egun norbaikaren aurkituko bagenu etzanda esaten dena, lotan edo, bueno, azken finean inkonstiente eta hori dena, RCP batera iristeko eta hori, azken finean bizitza bat nola salbatu dezakegun 10 minuturekin bakarrik hemen tailer honetan erakutsiz azken finean. Orduan, hemen gaur ekarri ditugu bi panpin, heldu eta ume bat, eta orduan jenderi eskaintzen digu beti, hori esan detena, debalde, formazio bat azken finean, eta azken finean berez eskoletan ematen den gauza da, baina guk ere ematen dugu horrela edozein kasutan norbaitek ume batek, heldu batek edo gurasoren batek arazo beren bat eduki ez gero etxean, horrela kasu honetan RCP arazoren bat eduki ez gero, nola aurrera eraman situazio hori. Ez iristeko situazioa, azken finean, zerbait gertatu zait, pertsona daukat inkonsiente lurrean, ez dakit zer egin, badaki nora deitu, baino hortik aurrera ja ez dakit zer egin. Orduan, egiten duguna da, tailer honen bitartez jendeari formatu, modu dinamiko baten bitartez, gauza minimoak behintzat jakin dezaten zer egin eta zer ez egin pertsona horri laguntzeko eta bizitza bat salbatzeko. Pertsona bat lurrean aurkituko bagenu, lehendabizi da hitz egitea eta pixka bat mina egitea esan dezaguna tximur bat eginez eta horrela. Azken finean jakiteko pertsona hori lotan dagoen edo ez dagoen, zeagian lotan dago, orduan ez da aurrerago joango. Orduan horrekin jakiten du konstiente dagoen edo inkonstiente dagoen. Horrengo pausoa izango litzateke jakitea pertsona hori inkonstiente baldin badago arnasten duen edo ez duen arnasten. Arnastuko balu PLS, posición lateral de seguridad, jarriko litzateke eta ez balu arnastuko RCP bat aplikatuko litzateke, protokoloa RCP. Saiatuko ginateke laguntza eskatzea kalean, jendeari desa bat ekartzeko, desfibrilador externo semiautomatiko bat, txispazo hori ematen duena, ezagutzen dena, orain toki guztietan jartzen dena. Eta orduan, lehendabizi hori albalima hori ekartzea eta bestela RCP bat egitea. RCP azken finean da konpresioak ematea eta posible balin bada insuflazio batzuk. Egingo bagenitu konpresioak eta insuflazioak izango ziren torazean 30 konpresio eta 2 insuflazio ematea. Eta ez balin baditugu insuflazioak eman nahi, odola daukalako aurpegian ez garelako ausartzen, ez daukagulako konfiantza hori, 120 konpresio minutu batean demora guztian, ambulantzia bat etorri arte, pertsona espezializatu bat etorri arte, edo izan daiteke gu nekatu arte, mendian gaudela ezin dugula gehiago eta momentu bat iristen da gure gorputzaia ezin duela gehiago. Bizitza bat salbatu dezakezu 10 minutuko kurtso txiki batekin, eta azken finean badauka gertatzea oraintxe bertan, edo igual ez inoiz gertatzen zure bizitzan zehar, baina azken finean gauza basikoa da, azken finean da bat gehi bat bi zenbaden jakitea, eta horrelako gauza minimo bat, ezagupen minimo bat jakitea, RCP bat egitea bezala importantea da egia esateko.